Y para alguno con getorri lasto txapele kanalera sentitzen dut izumorekin txantxa moduko hori egitea, baina zuek zer nahiago duzu meloko toizko edo laren jasko zukua. Vale, jarritu dezagun gure Yamatoren bila puntutxoak eta bar lortzera eta izumorekin ere jokatzera beharrezkoa izango dugulako gure azken helburu hori lortu ahal izateko, eta gutxi gara bera jokoa joatzen zuen beste jokelari galdetuta esan zigun izumo dela apur bat japonerrako erasatu izateko berezia, ez delako oiko japoniar akorasatu. Hala, gaina daukagu tierra maikako itxasen txigure taldean, Klausen Bitch eta Yamagiri. Eta horiek txikito gaituzte nahiko erraz, beraz, izumorengakoa da jogatzea oso astiro pizkanaka eta ez joatea zuzenean borrokara, eta aguantatzen duela tirokadak eta bar pila bat. Era kontseilu horiek jarraitzen lortzen dugun helburua. Beraz, izango litzateke asko mugitzen ez den itxasentzi bat puntu batean jarri eta hortik tirokatzen hastea. Eta hori saiatuko gara egiten partida hauetan, ea zer moduz moldatzen garen horrelako gauzatxoak egiten. Gainera, orokorrean japoniarrenak orasatuak onak dira distantzia luzeetako borrokan, eta izumo ordea ez. Baina apur bat tankea. Noko dugu apur bat abiadura. Ja, baina ere zu ikusten. Ondo bako erasatu bat Montana eta gero hor Preuse. Vale, cruceroak ikusi gaitu. Jaitsiko dugu abiadura. Nire agertzen den destruktorea eskarak ez dago dela aurpekuntzirik, baina etxaia ikusten ez badut ezer gutxi egin dezak. Bale, distantzia altuetan ez da oso ona. Handlere frogatzen zehatuko gara. Mugitu gara apur bat eskuin alderantz. Batez ere kostaldea edo hegala ez usteko oso agerian. Naiz eta hegaletik itxasontzi honek nahikotxo iraun dezake borrokan. Eta mendi hauek utzi erabili alba ditugu babes moduan asko zer hobeto guretzat.
Pizkanaka. 敵地艦を発見。左舷に魚雷確認。前方に魚雷確認。 Ah, vale. 左舷に魚雷確認。船体に亀裂が。浸水が止まりません。対応完了しました。 A ver. 左舷から魚雷接近。前方に魚雷確認。左舷から魚雷接近。喫水戦火に被弾。急激に浸水しています。警告、船上に火災を確認。 Gauza da non dagoen kruzeroa. Bestela hor torpedoak izut ulertzen, irtengo gara. Lenda biziko bat izateko. Txartore ez da joan, vale, operazioak. Joango gara magirekin. Behintzat kontenedoreak lortu izateko. Uste dut mesedegarriak izango direla lehen. Misio hauek egita beste itxasontziekin. Gainera pila bat puntu lortu behar ditugu esperientzian. Eta esperientzia librean. Esperientzia normala lortzeko kontenedoreak eta esperientzia librea laguntzeko izumren abenturan. Hermes da... Vale. Joango gara suave. Apur bat gehiago, vale. Denbora apur bat diazu dugu. Zeratik duak arazatu hortik. Batik zonalden horretatik etorriko direla etxaiak eta bar. Bueno, edo hortik ere etorri behar ziren. Hori nahiko txikituta dago. Bat ematen badio gu posik. Ez gara ez da heldu ere egin. Kansokuki, hitou中.
Joan beharko gara ekaitza bidean sartzen. Horrelura gure emateko aukerak guztiak egingo ditugu eta hori guretzat beti ona da. 敵駆逐艦発見敵戦艦発見 Ja, itxasontxea besten eta hori zertarako. Jarraitu dezagun gurearekin. Zatu gure kainorik ez dute honi tirorik botatzen, ba ez dakit. Bueno. 敵駆逐艦を撃沈 Bueno, egia da amagi izun, baino asko ere gehiago erabildu da. Bueno, normala da, amagi da tier 8 eta bestea da apur bat tier 9. Orduan amagi gehiago, asko ere gehiago erabili dut. Ematen diogun. Bai. A ver, behin Yamato lortuta ez du esan nahi, osea, Izumo ez dugola berriz ikutuko.
Bueno. Zentratuko gara purro bat. Orain jokoak usten digula, estelatzen zaten dugu, orain ez da momentua. Baina txida zu niri momentu aukeratzen eta erratzen. Niko nadarroan ez dutela. Hau da zer ez esatea, gero etxe egitea eta kale egitea baino. Bueno, ezin dira kainoi printzipalak ez diren kainoiak erabiltzen. Eta kainoi printzipalekin akorazatorik dire egiten. Ez dut moduan bat ematen badiogu ni pozik. Gehiago ematen badiogu ere pozik. Bueno, ruan ni tirokatzen ez dioten bitartean ezin gara kesatu. Horrek ez du nahi azkenean, hori zuntzitzeta, horretu izan zegula azkenengo momentuan helmugara heltzeko zorian zegoenean beste gune bat zitzaidan, jarri nintzen erdian torpedu batzuk saiesteko zuntzitu ninduten zegoen beste akorazatu bat, eta a ber, helburua da kasu honetan itxasontzi hori heltzea bere mugara, eta orduan sakrifizio egin behar bada, egiten da. Jak izakin kontran bagian ez. Horregatik horren jarriko dugu hegazinen kontrako defentsa alde horretan, ruan hobekiago defendatu alizateko. Eta kruzeroa zer egiten dagoen jakingo banu, osea, kruzeroa zer egiten dago. Benetan, jetxe barko dut abiadura tiro egin ahal izateko eta bar. Niri berdin zait. Baina gure helburu itxason txori babestea da. Eta izan zen
itxasontziaren defentzan gure itxasontzia ondoratu behar bada, ba, ondoratzen da, eta listo. Ez dara esagartatzen, txo. Hor ezakit esmatuko da nola ez. Momentu batean da esagartu direlako gauzak. Ez, zentratu guregan. Kruzerak erabili dute jartzea hor. Ematen manautu erdin zait. Horretiko daz bideo errotan zentratzeko nire itxasontzean eta helburua bete ahal izateko. Oiek bien moduan. Horen gertatuko dena moduan. Da, zeo zerrengatik jende ez da jartzen aurrean eta partea galtzen dira oso gutxi falta zenean. Distantzia hau. Bueno, uste lehenengo kontena lortu gula. Guazen berriro orain. Izumorekin. Kampainak. Eren bai borrokara. Ea zer moduz goaten segun orain. De Toxic.
Vale, urpekarerik ez dago. Bueno, abiadura erdira. 敵を発見した。 Ahorita 5 kilometrotara. Zango nuke ez gaituela ikusten. Zegune, horrezek esan edu, eura joango direla begunearen bila. 2 kilometro. Joder, uste dut mugimendu hori nahiko argi zegoela. Bai, nahiko tankea da. Sua pizten ezaion bitartean. Bueno, mintzat partida honetan asko zerbetarik jokatzen. Bueno, agur. Ziten barik emango. Bai.
kanpora. Izunekin batailegi horiek eta besteekin bataila mota hauek. Kontenedoreak ere gauzatxoak ematen dizkugute doainik. A ber, kontenedoreak ematen dizkizu jokoaren txako baliabideak partidak jokatzen. Egunean lortu ditzakezu gehienez 3 kontenedore. 2000 punturekin, 10.000rekin eta 32.000 punturekin. Beraz, kontenedore bat egunean ateratzea posiblea da. Vale. Bueno, besterekin ez dakigunez irasiko dugun ala ez, behintzat, lehenengo partida baino beto, jokatu dugu zalantzarik gabean. Mom. Vale. 敵を発見した。こちら基地司令部、幸運を祈る。一隻も失うな。基地施設の防衛も重要だ。偵察情報によると Bueno, horratuko gara apur bat. 攻撃が始まる模様だ。もし防衛線の外周が突破されるようなことがあれば、攻撃 Baina ez gehiegi. 待機中です。 Ah, bueno, tier 6tik 8ra hemen jokatu dezakete mota hauetako partidetan. Eta tier 9 10 eta 6tik berakoak beste gizakien kontra. Eta joko honek ere baditu ranketak eta bar. Baina ni oraingoz bueltatu nahi zerrendera gutxi, ez dut ustez nagoela prez. Gainera, ranketak eta bar ez dugoko. Nahiago dut jokoa nahi dudanean jokatu, nahi eran helburu zehatzak, kasu honetan Yamato. Eta gero beste egunean komentatu nuena zuzenekoan. Bueno, printzipioz zuzeneko hori atzo jokatu nuen, baina ez nuen ez jarri, gero zuzenekoa gordetzeko joan zen pikutara. Aur, ez? Aur. Zene dut misio ez du beteko. Epa, atxera eta sendatu.
Ah, vale. 各艦に次ぐ敵の Horrek esan nahi du, hori da, Yamato 撃沈せよ。対応完了しました。 etorriko dela. Falta zitzaiguna. Guazen atzera. 観測機発艦。 Orain itxasuntzi guztia zuntzitu behar ditugu, ez zuzendu. Eres joanen aurrera. Joan gaitezen itxasuntziak bizkanaka zuntzitzen. Akorazatuak utziko nituzke azkenengo momenturaino. Horren daizi kruzeroak eta destruktoreak zuntzitu. Batez ere torpedoak dituztelako, besteak daukate bateria printzipela eta bar. Uste dut abiadura gehiago duten itxasuntziak zuntzitzen badituzu, irazteko abantaiak handiagoak bilakatzen direla. Hori esango nuke nire iritzaren arabera. Noski, gero bakoitzak izan ditzaken nahi dituen iritziak. Bate dio posik. Ez badigu ematen, baina agian ezein posik. Galituko hemen posizioa uste dela oso ona bentsat eskerreko flankoa babesteko edo egala. Bueno. Estrategia jokoa denean deituko dugu flankoa. Da, jarri garela Yamatotik nahiko gertu. 16 kilometro horiek arriskutsuak dira. Oso arriskutsuak. Orainenko esatuta gaude handik akorazatu bat dagolako. Bueno, gureak egin du.
Goazen izumorekin aurrera. Vale. Vale, goazen. Ishizutzi ere probatuko dugu berriro. Ematen badiogun. Se la vuelta a matar.
戦艦発見。観測機発艦。攻撃目標の座標を指定する。攻撃目標の座標を指定する。 Beraz, ez gara asko mugitu behar. Agian ez gara helduko. 観測機起動中。敵巡洋艦発見。敵戦艦発見。Ja, me naiz heltzen. Distantzia borrokak ez dira ni borrok. Hogeita 5 kilometrotan ez nahi heltzen, agian Yamatorekin heltzen dela 26 kilometrotatik.
全艦目標に攻撃を集中せよ。Honbarko gara horti gutxi gara bera. Lori guztien ez dugun destruktore bat dago. Suposatzen da hau ez dela asko mugitu behar. Musashi. Ez naizela heltzen. Gainera mendi bat dago. Hazen aurrera. 10 kilometro. Emateko aukerak ez dira handiak izango. Wow! Guazen bera. Behar bada hau distantzatik minasko ez du egingo, baina beno.
前です。Bueno, baduko dugu batez ere txontzitu gaituztelako talde oso hau izan ezik. Bueno, muchasik hori oso errez. Oso urrututik egin du tiro. Horrako erasatuak abantaila dauka torpedoei ez egiteko. Edo suntzitzen dute lehenago edo bestela hiru zonaldeak harrapatuko dituzte. Izan dezakete borroka ere egin gabe. Baina beno. Listo. Mi apunte esperientzia hasiko. Jarraituko dugu Izumorekin. Zergaitik ez. Johnny Svensson. Vale. 総員配置につれ。Hacen suave, chiri. Bueno, egia esan da, Izun badauka hegazkin ontzi itxura kentzen diozu dituen Bitorre eta hoiek. Eta izan daiteke hegazkin ontzi bat arazorik gabe.
Bale, horren hegazkin ontzia dago, nahiko ongi zainduta dago. Ordu da irakora esatu, eta ikusten ez duguna. Noski. Beraz... に要請する支援が必要だ観測機発艦 Bale, hori. Egon behar da ere hortik destruktore bat. Galdu ditugu. Gauza da hor ez ditugula ikusten. Kansokuki, hitouchu! Vale, oso taktikoa bilakatzen ari da hau. Zu batea barko zara. Baina hor gelditzen da. Eta ez dugu ematen, oso ondo.
Basatos. 6 kilómetros. Vale, so. Keri botatzen baduzu. Bueno, giratuko ezazu bakarrik. 前方に魚雷確認。観測機起動中。 戦場に火災を確認。Bueno, nahiko tankea da ikusten da. 司法塔損傷。警告。戦場に火災を確認。
Ah, bueno, bestea badauka hor. A ver. Zen itzi zuzirekin. Vale, orduan premiukak diru erazteko balio duten itxasontzi mota horietakoak dira. Vale. Eta horrenean zenbat denbora behar dugun. Ia minutu bat. Orion, Tenryu... Badirudi batzuk direla botak, 2 puntu dituztenak. Hale ez nago ziur. Zentratu gaitezen. Ia. Lehin bat bai, ez? Epa.
駆逐艦発見。 Biratu beharko duzu.前方から魚雷接近。左舷から魚雷接近。前方に魚雷確認。前方から魚雷接近。撃墜戦火に被弾。急激に浸水しています。対応完了しました。Ya bere galduta dago. Ay. Ba, guazen izumorekin, bat irasi dugula. Vale, beste izuma bat. Jo, itxasontzi bereziak.
Bazen pizkanaka, pizkanaka. 待機中です。敵を発見した。 Vale. Ah, Yamagiri gainera urpekuntze bat da. Uste nuen bezala baluza zela, hemen beste izuma gurekin. Zaizenを尽くそう。 Benetan galdetu die Yamato itsasontziona den. Baina Musashi handik ez dut ikusten. Zen dut, mendi horien gaietik tirorik ezin dut bot. Rusak. Hazen bat itxasontzi daude hor, ba. 戦場に火災を確認。 対応完了しました。 右舷に魚雷確認。右舷に魚雷確認。決水戦火に被弾。急激に決水しています。 Hazen horrantza segituan. 右舷から魚雷接近。手動航行に切り替えます。 あ
Ut nazazu pakean. Hauxe handik ez dudala ikusten. Ah, vale, Yamagiri destruktore bat da. Agur. Uy. Ea, buelta ematea lortzen dugun. Hogei, hemeretzi, hemezortzi, hamazazpi, hamasei, hamabost, hamalau, hamabi, hamaika, hamar bederatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat, 0.
に切り替えます。観測機起動中。手動航行に切り替えます。Orain joan gaitezen babesera. Eta mi apunta azkenean. Gogorra izan da. Bueno. Oraingoza. Fugukerekin joango gara. Vale, badakizin den. Shimanto edo esmanto. Vale, beste destruktore bat. Z-23. Apuntar gehiago desgare iritsiko. Gainera gure supotentze ez da munduko azkarrena. Aia no, arreldu gaitezke. 敵を発見した。 敵
wasema左舷から魚雷接近。敵戦艦を発見。oso ondo ez gara hasi.エンジンブースト始動。発煙装置始動。煙幕展開完了。 Esto el de la 自動航行に切り替えます。手動航行に切り替えます。Ez dakidan gauza bakarra da itxasontzi bat investigatzeko esperientzia bat dugu, baina dirurik ez easoik esperientzia erabil daitekeen.エンジンブースト解除。
Bueno, nabari da freskotasuna dagoela kalean. Ez beste egunean moduan. Denei zer ditan. Uste dut ez nahi zela heltzen. A ver, la tema te van odeo. Oh, me he dado charto. Arriba ahí, oso hildanago partida honetan. Bueno. Behintzat jarriko dute melortu dana. Nondik ezin behar dugu. Trumoiak bai, baina euririk egin galdu. Engine boost 解除。
Eski ikutzen baldin manau hildanago. Ez gara heltzen. Trumoiak eta tximistak. Ja, beren zait. Hasi da horitan. 戦闘終了まで残り5分です。Norra heltzen garenean ke apur bat egin beharko dugu. Engine boost 始動。Heltzen garen ona alik eta lehenen erailtzeko orkea.発電装置始動。
開完了。エンジンブースト。Ay. Jarrito esa buena, man. Ay. Ay. Zeratik gure dute destruktore bat eta guk ez. Eso nolako rijasa diren erortzen lurrera. 観測機発艦。敵を発見した。八つ当たぞ。 Atzera. Hau, eta aldeko bat ezartu da.
Hacen atzera vuelta. 観測機起動中。 Ematen. 自動航行に切り替えます。 Horrantza orako lasatu egin. Ez garrizkatuko. Joan gaitezen ezkerreko flankora. Gerortik ez gaituztik. Bueno, ikusi bai, ezin dute tirorik bota.
観測機起動中。 Vale, benitzautera. Badakigu horrak orasatu bat dagoela. Han beste bat. Bueno, min askorik ere bai, askor ez gara mugituko. Gainera hori gertuago dago. 警告、戦場に火災を確認。対応完了しました。 Baina beste izuma bat. Hori da jarri egaletik. Agian min askorik ez dizugu egingo, baina, bueno.
Orain itzan besterik ez du egin behar. Eta hasi dugu. Pues eta pico. Bueno, guazen azken bataiarekin gaurko zuzenekoan. Dauzkagu mi kontenedoreak iridiko ditugu. Magi. Poveda, Magi, Navato, West Virginia, Flint, Makarov eta Gaede. Bajo joango gara. Arantza. Oraingo hori berdin zaigu. Nortik aterako denez bat. Esan dizua dana. A ver.
手動航行に切り替えます。敵戦艦を発見。Bueno, zertzait eman diegu.重要艦撃進。自動航行に切り替えます。Honen buelta ematen, beste aldera.
Apur batean dugoaz gaur. Abiadura bizienean goaz. Bueno, dagian ez. Ikusiko da. Vale, galdu du gaina gorazatu bat. Oso ondo. Falta uren bombardero erasoa gure baseari. 輸送機体が到着した。避難を開始する。搭乗が完了し、輸送機体がロマン基地から離脱するまで飛行場を防衛せよ。攻撃機体を支援せよ。Bai, beando gatos. Orokorren ez da salde horretatik. Torrei dire mendik. Bate ondo. Pensagola.
指導航行に切り替えます。 Ya no andan matando en vuelta. Hortek bide laburragoa. Shido 観測機起動中。自動航行に切り替えます。よくやった。修理基地はもう大丈夫だ。空襲を撃退せよ。敵航空機を攻撃せよ。手動航行に切り替えます。 Nie eres una de esas nightmares, no. Baina hori suntzitu beharko da.自動航行に切り替えます。警告、戦場に火災を確認。対応完了しました。 Hori suntzitu behar du, baina ezakit zergaitik.
Bueno, bintzat lagun dezala sortarako nire hilketa. Zazpi, bost, lau, hiru, 敵戦艦撃沈 bat... Ne lortu dugu bigarren hilketa hori. Perfecto. Mira eta pico. A ver. Dirua. Diru eta bastun punto esperientzia libre. Beno lagunok, hau izan da dena, bueno, itxarren. Falta zaizkigu 86.500 eta 75 puntu esperientzia eta diru bila bat. Baina, bueno, diru hori izateko saldu behar bat ditugu itxasontziak, baina agian egin behar izango dugu. Baina, bueno, hori ikusiko da. Hau izan da den, espero gustoko zen zaizuela eta horrengoan gehiago.